Beraz, foru araua aho batez onartua geratzen da. Ez da ohikoa, baina hortxe duzu eunea. Gipuzkoako batzarrek aho batez onartu dute AP bat eta AP 8 autobidei lotuta bizi diren gipuzkoarrek ez dutela gehienezko muga batetik gora ordainduko. Pertsona edozein gipuzkoarrek bere ibilbideak egiten dituenean eta 25,64 eurotako tope horretara iristen denean gehiago ez duela ordainduko. Ordainduko duela eta hurrengo hilabetean itzuli egingo saiola tope maximo hori. Erabiltzaileek urtean gehienez 300 euro ordainduta, bidegik 1,5 milioi inguruko galera izango du, baina hori aurrezteko modua aurkitu du diputazioak. Desoreka larririk ez omen da gertatuko eta talde guztia datoz bat xede nagusiekin. Erabiltzaileok parte hartu behar dugu eta hori nik uste dut alderdi guztiok aldarrikatzen dugula gaur egun ikusita dagoen egoera, baina horrek ez du suposatu behar langile klaseriarentzat inolako atrakorik, ez da? Diputazioaren kontuen arabera, neurri honen onuradunak 28.000 izan daitezke noizbehinka eta hilero 15.000. Bazarkide guztiek txalotu dute urrats modura, naiz eta egitasmo osoaren zain, jeltzaleak izan dira mesfidatienak. Guk neurri honekin bat egiten dugu, baina bigarren B alderdi hori falta zaigu. Horregatik esaten dut ez dela pagotxa.